Y al que vuelva a decir que no tengo fe, le hundo esto en el cuerpo. Se puede evitar la mala suerte. Ser el hombre con más fe del mundo. Andamos buscando al padre. ¿Al padre de quién? Hainbat lagun, desertuan barrena dabiltza zerbaiten bila. Bilatu beharrekoa soilik batek daki, Maixua izenekoak. Baina desertuan, zerbait topatzea arriskutsua da. Eguzkiaren beroak eta ur faltak ondorio latzak eragin ditzakete. Bautista izenekoa ere, desertutik dabil. Fededuna izatetik ero izatera pasa zen. 12 apostuluak eta Jesukristo noraezean ibiliko dira. Oso historia personala da, txikin burutik atera dana, eta erabiltzen du Jesus, Jesusen figura metafora gisa, ez? Nik uste hori, ba, individuen edo hori, ba, pertsonan historia kontatzeko. Pelikula bilaketa bat da, ez? Hori, ba, bizitzari zentzue aurkitu nahien, da bizten ba, pertsona batzu. Protagonista, ni Jesus nahi zemen, baina oso pelikula korala da. Protagonistak danak dira pelikula honetan. Eta egia esan ez nuke inoiz pentsauko, baina pentsau izango. Baina oso gauza politia izan da, eta hori oso zorioneko naiz, bai. Hori, nahi guztetuk leitzaik esatea, Pasolinien pelikulako Jesucristo ere euskaldun ezala. Aktorea euskaldun ezan. Eso no lo de Dios. Eso no puede ser. No puede decir eso. 12+1, una comedia metafísica, film espainiarra, Donostiako Trueba eta Bilboko Multicines 8 zinema aretoetan ikusi alda gaurtik aurrera, datorren ostirela bitarte. Digo de entender. Yo es que soy muy simple.